Oso gauza da, baina espero gustatzea. Kaixo lagunok, gaur uztaileko bat egingo dizuet. Ez da gauz aukiri jendebe. Eta orain, uztailaren duduz. Kaixo lagunok, gaur magia truko bat egingo dizuet. Ilargia eta eguzkia deitzen da. Lehenengo bolondres bat behar dut. Zu. Jarrizkoak horrela. Non egin dizut gehiago? Non egin dizut kelima gehiago? Non egin dizut gehiago? Pentsatu ilargian edo eguzkian eta ez izan. Ilargia. Bai. Kaixo guztioi, ni Laura Astia naiz eta gaur zuen buruak irakurriko ditut. Baina lehenengo bolondres bat behar dut. Zu. Idatzi zenbaki bat nik ikusi gabe. Jazta. Orain egin bider bi. Jazta. Gehitu 30. Jazta. Orain zatitu zati bi. Jazta. Eta orain kendu lehen pentsatu duzun zenbakia. Jazta. Orain eman buelta paperari eta begietara begituko dizut. Bi zifrakoa da. Bat du, lehenengo zenbakian, eta bigarrenean 5. Bai, 15. Kaixo lagunok, gaur asmatu kartar trukoa egingo dizuet. Lehenengoa bolondres bat, zuk. Kaixo, etorri karta eta nahastu mezu. Horrela gelditu zaizkizu. Orain, etorri karta eta hemen bat apuntatuko du. Jazta, eta hemen utziko dut azkenerako. Orain, niri esan, zenbaki bat, batetik 10. 8. Ba, jarri hemen 8 karta. Eta hori erditik sartu. Hau goian, eta orain zenbaki bat 10-tik 20. 15. Ba, jarri 15 karta. Eta hori erditik sartu. Orain, hau ekor, eta egin 9 ken 8. 15 ken 8. 7. Bajarri 7 karta. Eta hori buelta eman. Eta hau berdina da. Ni Laura naiz eta magia truko bat egingo dizuet. Oso motza da baina ez dago gaizki. Lehenengo bolondres bat behar dut. Zu. Torri. Hemendikan, bera, aukeratu behar dut marrazkitxo bat, baina nik Jazta. Hemen dago? Ez. Hemen dago? Ez. Hemen dago? Ez. Hemen dago? Bai. Orduan dago.